Pozik agertu dira gaur Durangoko azokako antolatzaileak albiste onak zeuzkatelako. Aurten azokan 200 eta 58 erakusgai egongo dira, eta hau da pandemia aurreko kopuruetara gerturatu gara edo errepikatu ditugu. Estandorietan 930 nobedade aurkeztuko dira aurten, gehienak ia 700 liburuak, baina izango dira jakina diskoak, aldizkariak eta bestelako produktuak ere. Ohiturak ere berreskuratuko dituzte eta azokak ikasle goizarekin irekiko ditu ateak berriro, eta gazteekin zerikusia du aurtengo berritasun nagusietako batek ere. Abenduaren 9an izango den gazte estanda, bereziki gazteak erakartzeko ekitaldiz betea. Etorri eta harakatu dezaten azoka gauzkan ertz guztietan. Beste nobedade nagusia azokaren espazioaren antolamenduan egongo da, musikak bere esparru propioa izango baitu. Musika plaza, bertako estandetan QR kodeak izango dira. Bisitariek ez karatula bat bakarrik, baizik kanta bat entzun ahal izango dute erakusmaian bertan jakiteko zer dagoen disko horren barruan. Bestela itzuliko dira aurkezpenak, ahotseneako kontzertuak edota irudieneako emanaldiak, hauen artean Paul Urkijoren Irati filmaren aurkezpen berezia. Leloak dioen moduan, aurten euskal kulturak estanda egingo du berriro Durangon.